Aupa umeak. Baldese egiten mendeetan zehar bizirik iraunduen hizkuntza bat dagoela, Euskal Herriaren bihotza da, Euskara deitzen da. Imaginatu herri txiki batean esnatzen zaretela, mendi berdeak eta itsaso distiratsua ikusten dituzula, Elizako kanpaiak entzuten dituzuela, hori da Euskal Herria, eta Euskara bere hizkuntza berezia. Euskara Europan zaharrenetako hizkuntza da, urte askotan zehar, arazo asko izan dituen arren, ez da inoiz desagertu. Altzor ezkutu bat bezala, hemen dago oraindik, distiratsu eta ederra. Baina Euskara ez da hitzak bakarrik. Euskal kulturaren arima da. Pentsatu dantzaraietan, txalapartaren eta trikitixaren musika ritmikoan. Ikusi alduzu inoiz bertsolari bat batean poesia kantatzen, harrigarria da. Eta janaria. Euskal sukaldaritza gozoa da, pintzoak bezalako platerrak ditu, zura osabaia dantzan jartzen dutenak, imaginatu mendian hartzainak, umeak jolasean eta euskaraz hizketan. Euskal bizitza biziaren parte da. Beraz, zergatik da garrantzitsua euskara? Gure historiarekin, gure nortasunarekin eta gure etorkizunarekin lotzen gaituelako, gure altzorra da. Begira. Ume hauek Euskal Herriko paisaia ederretan jolasean, irribarretsu barreka eta euskaraz hizketan, hizkuntza hau gure bihotza da, gure harrotasuna. Zaindu, maitatu eta erabili. Euskararen egun zoriontzua izan, gogoratu euskara gure altzorra dela. Mantendu dezagun bizirik eta indartzu mende askotan zehar, beste bat arte.